Baserria izan da familiaren babesgune eta elikagai iturri. Aurrera doan mundu honetan ordea, globalizazioak bizimodu hau ia galbidera eraman du. Badira ordea baserritik eta baserriarentzako bizi direnak. Abere eta lurraren zaintza da euren bizimoduaren muina. Baserriko lana ez da atzera pausu bat, aberastasun iturria baizik. Gaurkoan zuekin, baserriari zor. Euskal Herriko baserriak gure historiaren eta nortasunaren ikurri izan dira mendeetan zehar. Belaunaldiz belaunaldi transmititu den altxorra. Urnietara etorri gara. Bertan dira Iñaki eta Mikel Goenaga aita semeak. Iñakik argi du semeak baserrian jarraitu izana zorte handia dela. Iñaki, aipatu diazu, txikitatikan bizi izan duzela baserrin. Zer da txikitatik baserri baten bizitzea? Gu hemen jaio ginen eta beti lantegi hau ezagutu dugu, ganaduakin eta lurraz lantzen. FP bat egin nunean, ja erabat dedikatu nintzen lantegi hontara. Pertsonalki baserrin bertan lan iteak, nola ez zaitu edo nola aberaste zaitu hemengo lanak? Lanbide asko daude bokazioz egin behar dianak eta baserriko lana de egin handi batean bokazioz egin behar da. Baina hortan burrukaten aritu geha 40 urtean, nire kasuan, eta berriz ere aurrea segitu beharko da. Zure ustez gaur egungo gizarte ikusita, belaunaldi berriek baserrian jarraituko dute? Semeak Mikelek segitu egiten du, txiki-txikitatik gustatu izan du zaio, gustu handiz hasi zen eta gustu handiz segitzen du, baina arazoik handinetakoa nik momentuan ikusten dutena da errelego falta. Baserriek bizirauteko gazteen beharra dute. Eta baserriko bidea kurbez josia dagoen arren, garrantzitsua da belaunaldi berriek baserrian jarraitzeko erabakia hartzea. Amezketara hurbildu gara orain, Ainhoa Artolaren baserrira. Bere grina gidatuta hartu du erabakia. Hemen jarraitzea, bere lekua hemen dagoela sentitzen duelako. Haragi salmentaren bidez egiten dute aurrera, baina Ainhoak argi du aberastasuna ez dela dirutan neurtzen. Egunerokoari zentzua ematean baizik. Baserrin bizi izan zea orain arte, eta galdetu nahiko genizuke zer dan baserriak pertsona bati eman dakioken aberastasun handiena. Nik txikitatik hemen bizituta gustatu zait animalitarten bizitzea eta bizimodu hau, azkenen bizitzeko modu bat da. Baserrian lan eta bizitzeak nolako balio pertsonalak ematen dizkizu? Oso aberasgarri da. Zaude naturakin kontakton, naturakiko errespetu handi daukezu, porque elkar lan bada, zu natura izaintze bat zuteak gero zuri belarra emateizu, jaten emateizu, gero zure animalintzako gona da. Da errespetu bat eta filosofia bat, ekosistema ondo ematezu, ekosisteman parte zea, dena zaindu, bai animalik, bai natura, bai zure jatekoa baita, bertan egitezulako baratza, bertako animali jateituzu, oso aberasgarri da, nik uste pertsona eta gizarte guztintzako ere bai. Zer nolako erronkak ikusten dizkiozu baserrian lan egiteari? Beti bile behar duzu prezioekin burrukan. Porque, claro, denak egite du lana, diru irabazteko eta margen bat edukitzeko bizitzeko. Baina, guri presionatzea dugu pilo bat, orduan margenak oso gutxi dakeu. Orduan horregatiken gaur egungo gaztek eta aurrekatzea bultatzeie baita, nahiz da gustatu lanbidea, atzera botatzeie, porque beti margen txiki horrekin eta burrukan ibiltzeko, hoi da erronka. Gizartea kontzientziatzea, bertako produktu konsumitu behar dela, bertako haragi eta bertako gauzak, eta ordaindu behar dela, kalidadea ordaindu behar dela. Euskal Herria ezagutu dugu, guk baserri, Euskal Herriko kultura da baserri mundue, baina, klaro, gero eta gutxigo daude baserrik, baina ere imageno izaltzen da.
Euskal Herrien imagen hori saltzea. Eta, karo, jubilatzeiena jubilatu, baina gero gaztek ez bai hasten, imagen hori puskatzen, eta ez imagena bakarrik, bai kultura, bai janaria, bai ekoizten den guztie, bai dena. Orduan, netzako oso garrantzitsua da, bertak, osa gaztek, mundu honta jarraitzen. Euskaraz eta hortaragoa Bada garaia noiz baitezagun guda hori galero